Apa Joseba, eguerdion, Aritza naiz, Algortan gaude, hau zean irarategia, Gabira arategia, eta etorri zaitez mesedez, erakutsiko dizudala ze egiten dugun. Gabira arategia jarri zuen nire aita, duela ja 25 urte. Garaia horretan arategia guztiak ziren zuriak eta marra gorri batekin erditik, eta beri zeukan beste ideia bat, gauza berri bat izan zen, eta egia esan da lehen egunetik ondo joan zen arategi hau. Duela 6 hilabete, ja nire aita jubilatu zen, eta urrengo pausua ja zen ni hartzea ja timoia. Egia esan da nire lehen lanbidea izan zen urpekaria. Urpekari moduan lan egiten nuenean bizitzen nintzen Almerian, Cabo de Gatan. Urteak pasata, bukatu du hemen, eta ondo, posik. Arategi honetan, kalitatezko okelaz gain, egiten ditugu eramateko janari etxera. Plater izarrak, ni esango nuke direla albondigak, lasagna, filete rusak, penka beterik, eta super top, super plater izarrak, ziur gure tostadak. Duela 2 urte joan nintzela Espainiako txapelketara, eta irabazi nuen. Eta ondino dekote izugarrizko arrakasta. Luzatzen da demoraldia inauteretetik maiatzaraino. 20 tostadak dira. Eta daude egindak ogia, esnea, kanela eta azukrea. Ez gehiago. Ja jakin duzue apurtxu bat zein da gure historioa. Joango gara sukaldera eta rezeta gozo-gozo bat egingo dugu. Aber zer diruditzen zaizuen. Gaur egingo dugu platerra. Izango da patata saltza berdean, makaiuarekin eta txirlekin. Erabiliko ditugun osagaiak, izango dira makaiua, patatak, txirlak, berakatzak, perezila, olioa eta gatza noski. Lehenengoa egingo dugu apurtxu bat berakatza, utziko dugu ja apurtxu bat kolorearekin, eta hurrengoa izango da patata kotatzea barruan. Hemen egiten duguna da etxeko sukaldaritza, eguneko gauzak jateko. Jarriko diogu gatza apurtxu bat ja, eta hurrengo pasua ja gura jartzea izango zen. Horrela. Beroa egoko dugu. Jarriko dugu ja ere bai, perezi apurtxu bat, eta etxiko dugu azkarrago egiteko. Patatak badaude erdi egindak, jarriko diogulea ere bai hilarrak, egiten diren bitartean, jarriko ditugu txirlak. Egingo ditugu beste leku batean, zergatik. Bat txarto badagon, egiten badugun patatekin eta botatzen dugu hor guztiak, eta bat txarto badago, plater guztia ez du zertarako balioko. Ikusten duzun modun, hasi dira ja irekitzen, pizkanaka, jarriko ditugu ja txirlak, eta bukatzeko makailua botako dugu. Utziko dugu 5 minutu gehiago makailua bukatzeko, eta listo. Beno, Joseba, espero dut zure gustoka izatea gaurko platerra. Nahi duzunean hemen gaude Algortan, Gabira arategian, eskerrik asko.